Gabon deizuela, jaun Andreok, agurrik beroena San Mames futbol zelaitik 11. jardunaldiari dagokion norgehiagoka ezin interesgarriagoa gaur zuei emateko duguna. Atletikek eta Alabesek neurtuko dituzte indarrak. Zuen ganatuz hasiko gara lehenbailen eta 11koetan. Aldaketa askotxo da batipat. Atletiki dagokionez, ATP-an La Fuente izango da. Atzean Felipek, Larraintzarrek, Balesek eta Larrazabalek jokatuko dute. Euskarriak, Urrutia eta Alkiza izango dira. Hauen aurretik jokatuko dute Ezkerro, Tikok eta Jestek. Eta aurrelaria Ismael Urzaiz. Manek aterako duen taldea berriz honako hause duzue. Ez da berri aipagarririk. Eta izatekotan atzealdean egin behar izan duen aldaketa bakar horixe. Kolotxinik ez du jokatuko eta Karmonak bai. ATP-an Herrera, atzean Jeli, Karmona, Tellez eta Llorens. Euskarriak Astudillo eta Pablo. Aurrerago Jordi, Magno eta Ibon Begoña. Eta aurrelaria Ruben Navarro. Egingo da Atletik eta Alabesen arteko norgehiagoka. Garbi lana gehiago ingo ditu, baina baloi luzeetan batez ere, Urzaizen inguru horretara bizkarrera joan da. Erne aukera baitu Atletikek, oso ondo jokatu dute zurigorriek eta Tikoren jaurtik eta Martin Herrera atera du. Beste aldera zabaldu du Urzaizek, Jeli eta Bitor Alkiza, Donostiarrak eraman du baloia, Alkizak Tikori. Tikok eskuinez bertatik ez da txarra, baloia langa gainetik. Talde zurigorriak aurreneko minutuan. Erasoan da Atletik, Urrutiak eskuin aldera zabaldu du, Tiko. Ezkerrez errematea eta hortxe da, gola! Orain bai, bigarrenean, bete-betean asmatu du. Atletikeko jokalari nafarrak, eskuinetik ezkerrera mugitu, ezkerkada bikaina, eta baloia ate barrura. Denboraldiko bigarren gola sartu du, eta pixkana Alabes itxuraz neurria hartzen ari zen garaian joanan, hortxe etorri da buelta, eta gol zoragarria sartu du Tiko. Bai, gol ederra, hiru kalere iskin egin dio, eta beti junda prestatzen jaurtik eta bat gainditzen zuen jaurtik eta prestatzen bestea, gainditu egire bestea, hirugarrengoan segulako jaurtik eta egin du. Atesenak ikutu egitu hor ikusten du bat, hor berriro egiten du iskin Jordi Cruyffi, eta hor eskerrakin oso ondo prestatzen du jaurtik eta ederra da. Herrera iritsiarren ikutzera, ez dio indarra hundirik eman baloi hori Atletik kanpo ikintzeko eta barrura. Karmona nagusitu da, Alkizak Jesteri eman dio, Jestek Ezkerro hori ez dago jokoz kanpo Errioxarra, Ezkerro gerdiratu ez da txarra Urzaiz eta gola! Atletikek bigarrena, 22. minutua. Oraintxe beteko da 23. Ezkerro bikain erdiratu du Ezkerrez. Ezkerretik eta Urzaizek buruz bakarrik utzi dute eta Tuterarrak ez du barkatu. Denboraldiko 5. joanan. Bai, oso errez egin dute jokaldia. Hor nik ustean demarrazainari begira gelditu dira da Alabeseko jokalariak. Baloiaren inguruan presio egin beharrean. Eta oso erdirak eta ona hemen ikusten dugu. Ez dugu Ismael Urzaiz ikusten, baina erdirak eta oso ederra da. Eta Urzaizeko iti bera, errematatu behar bezala, errematatu da. Gol ederra sartu du. Ederra gol hau ere, biak izan dira ederrak, ezberdinak biak. Biak egaletik etorri dira, bat alde batetik, jokaldia egin dela urtik eta batean, da bestean, beste bateko jokaldia erdirak eta bat, erremate hon bat. Partida biratuta, egita utzekoa, emaitzona, Oraindik asko falta da joanan, baloia Ibon Begoñaren aurrean, aldaratzea Ruben Navarro hori jontzaio, erdi-erriti baloia Jordi Cruyffi, ez dago jokoz kanpo Cruyff, eta Tepetik atera du, baloi hori. Uste dut Inigo Larraintzarrek atera duela. Gordoa Jeste ezkerrez jo, eta Martin Herrerak kornerrera bota du. Hori gelditua hori atezen errantzarrek egin du. Eta kornerra atera gabe, amaitu da aurreneko zatia San Mamesen. Atletikek 2, Alabesek huts, 17. minutuan Tikok sartu du aurreneko gola. Eta 23. Ezkerrok erdiratu eta gero Urzaizek bigarrena. Oso makal da gero hor erritmo aldaketa bat egin, zelai erdia pasatzen dunean. Reifek oso ondo Ruben Navarrori, Ruben Navarrok erdiratu. Urzaizek ezkerrori. Joan sarne hor, Joren sare horrela lurrera joan da. Joko
Jokoa jarraitzeko epaileak, aukera du Atletikek, altuta horrera bat Martin Herrera, baina ezkerrok ezin izan du aprobetxatu. Batzen utzi ditu, ezkerrera zabaldu du. Llorensek, Ruben Navarro hori horpoz, Buk hori utzi dio, Buko lurrera, Felipek egindako falta. Adierazi du eta hori bakarrik ez, txartel horia. Kontuz, bigarrena. Txartel horia Feliperi. Bigarrena. Eta utzi egin beharko du zelaia. Oso aserre. Bere honetik atera eta erabat Jupp Heynckes. Bai. Ikusten dut arrazoia daukala, ez. Eta posible egon diren sarrerekin dabar, Atleti taldea, jokalari bagoikainak jokalari garrantzitsua. Lehen komentatu. Egia da, lehenengo txartela merezita izan dela berea. Oso sarrera gorro indiolako lehen esaten aztu hori. Baina goaingoa, hemen ikusitu errepikapena. Una trebea da, txartelik gabe hainbat partidutan eusten eta aukera eta langara Ruben Navarro sekulakoa eta gola! Magno! 12. minutuan Alavesen aldeko gola, baina meritua sekulakoa gainera Ruben Navarro katera duen zartako horixe ederra benetan. Langaio eta Magno bakarri zegoen eta ezin hobeto sartu du baloia Lafuenteren ate barrura. Partidua dago Jaun Andreok, San Mamesen 12 minutu eta erdi, Atletikek 2, Alavesek bat. Esatera ni joan jokaldi horretan ikusi behartzela Magno nun zegoen. Baloia bakarri ikusi dugulako eta baloia Zutoinan jota etorri, Zutoinan Olangan jota etorri denean errun zegoen. Baina etzean orduan nun egon, baizik eta baloian Ruben Navarrotik atera den momentutik nun zegoen kokakera mandula gola egiteko. Aukera orain beste aldean da, Jestek erdiratu, Martin Herrera gelditu du. Bizi orain Jaun Andreok. Alaveseko jarraitzaileak eta gainerako guztiak isilik eta urduri xamar esango nukenik. Erne erditik Magno. Aurrera doa Magno, Lafuente nagusi, atezaina, lana ondo ari da betetze. Arrazabalek atera du baloia, Jeste. Neka eginda dago Jeste, baina aurrera doa. Kiko. Estaldean. Jeste. Martin Herrera zertxo bat aurrera dute ikusi du eta bertatik jo du. Ia Joseba Etxeberriak endu di baloia, Llorensek gora orain. Buko ez da iritsi. Eta baloiarekin atiko, eta honen bestez, neurketaren amaiera San Mamesen. Atletikek 2, Alavesek 1, eta amaitu da lehortea. 6 hilabeteko lehorteari gaur eman dio amaiera talde zurigorria. Etxeko lehen da biziko garaipena aurtengo demoraldian, baina majo sufrituta. 2 eta huts aurreratu dira lehen da biziko zatian, bigarrenean. Egotzi egin du epaileak Felipe, berehala Magno sartu du gola eta hortik aurrera estu eta larri. Baina azkenean puntuak Atletikek jonan. Eta gainean ikusten dut uste baino lasaitasuna handia ekin lortu dituztela. Egia da, presioa egon dela, hor egon dira atzean kokatuta, baina taldea oso ondo ipini da baloiaren atzean, eta nik uste oso lan hona egin duela Atletikek gutxio egin gelditu denean. Eta Alavesek ez du asmatu, ez du asmatu jokatzen, ez du asmatu aukerak sortzen, eta gero beste bat aipatu beharrekoa. Manea gora aipatzen dugu, baina harrigarria iruditu zait taldea zegoen bezala egonda, Iban Alonso olako jokalari bat aulkian izatea.